Nafarroak koronavirusaren 157 kasu positibo berri zenbatu ditu ostegunean. Lizarra, Burlata eta Sarriburenen atzeman dira kasu gehienak. Ansoinen ospatu da Euskaraldiaren irekiera ekitaldia. Iruñako udalak hitzarmenak sinatu ditu Sanduzelaiko eta Urdanoz etxe multzoko 3 eraikinetan birgaitze lanak diruz lagundu eta hobekuntza energetikoak eta hiri ingurunekoak lortze aldera. Ekonomia sustatzeko arloi buruzko lege aurre proiektuak merkatarien, enpresaburuen eta ostalarien ekarpenak jasotzen ditu auzoetan hurbileko merkataritza eta jarduera sustatzea helburu duen arau hau behin betiko onartu baino lehen berriz ere jendaurrean jarriko da. Karkar herriak biribilgune berri bat eta oinezkoentzako korridore bat izango ditu industrialderako eta futbol zelairako sarbidean harrapatze arriskuak murrizteko. Txibite lehendakariak Nafarroko sekuentziako masiboko lehen zentroa inauguratu du medikuntza personalizatuaren estrategiaren oinarrian. Teknologiari esker persona baten genoma osoa aztertu daiteke 24 ordutan. Datorren astelenean azaroko 23a ega ziurtagiria lortzeko matrikula epea zabalduko da, hautagaiek abenduaren 17 arte eman ahal izango dute izena. Ekarpen handia bildu du euskalgintzarako herrigorak 16.000 saskitik gorako eskaera jaso du aurten. Musika eta ekitaldiak online Nafarroaren egunaren 2020ko edizioko protagonistak, Nafarroko urrezko dominaren banaketa eta Txibite lehendakariaren ekitaldi instituzionala tronuen aretoan egingo da. Berso aroa zikloaren barne bersolaritza lantegia aurrentzat berso jasa bat-bateko jolasa. Mendillorriko Zibiboxan larunbatean goizeko 11:00. Museoan dantzan zikloaren barne, xamurtasunetik Nafarroko Unibertsitateko Museoan larunbatean arratsaldeko 7:00 9:00. Ekitaldi gastronomikoa Gastro Show Txoriburu geltokin larunbatean arratsaldeko 7:30. Ostegunean 2.370 PCR eta antigenoen testak egin ziren Nafarroko eskualde ezberdinetan. Ondorioz, 157 positibo azaleratu dira azken egunean. Une honetan positibo tasa 6,6 dago. Osasun adituen arabera, epidemia kontrolpean emango litzateke 5% positiboen tasarekin. Kutsadura berri gehienak Lizarraldean, Burlatan, Kaskantean, Soain, Zizur nagusian eta Txantrean atzeman dira. Azkenik aipatu guztira 127 ikasle konfinatu dituztela azken 24 orduetan, Nafarroko ikastetxe publikoetan eta itunpukoetan. Hoiekin 1.228 ikasle daude etxean isolatuta, hau da, 2 sareetako haur eta lehen hezkuntzako ikasle guztien 188. Hasi da Euskaraldia euskaldunen hizkuntza ohitan aldaketa eragin nahi duen ariketa. Covid gaitzak eragindako pandemian eta are Euskal Herri osoan mugikortasuna mugatuta dagoen garaian egingo da bigarren aldia. Euskaraldian izena emateko aukera atzo artekoa zen hasiera batean, baina epea heldu den asteartera atzeratzea erabaki dute antolatzaileek. Izan ere, azken egunetan atxikimendu oldea jasotzen ari dira, eta herri batzordek denbora gehiago eskatu dute izena ematerako. Hala ere, behin-behineko datuak eman ditu, Euskaraldiko koordinazio taldeak eta erantzun handia jaso du. 157.000 personak eman dute dagoeneko izena. Lurraldeen arteko banaketari dagokionez aurrekoan bezala oraingoan ere Gipuzkoak izango du pisu nabarmenena parte hartzeari begiratuz gero. Izen eman dutenen 40%, lurralde horretan arituko dira euren hizkuntza ohiturak aldatzeko ahaleginetan, 30% Bizkaian, 12% Nafarroan eta 9% Araban. Eta gainerako 2% iparraldean. Aurten gainera, Euskal Herritik kanpo bizi diren 100 lagunek ere eman dute izena. Rolen banaketak bere horretan dirau eta oraindik aho bizi modura jarduteko autua egin dute 10-etatik 8 parte hartzaileek, gainerako 2 arituko dira belarri pres rolean. Aurreko Euskaraldian baino alde handiagoa da hori, orduan 10-etik 7 hartu baitzuten ahaltzen eremu guztietan euskarari eusteko konpromisoa. Iruñako udalak hitzarmenak sinatuko ditu urtea bukatu aintzinetik Sanduzelaiko eta Urdanoz etxea multzoko 3 auzo komunitaterekin, hiri zaurgarritasun indize nabariak hauteman diren eremuetan.
Hoien bidez birgaitze lanak diruz lagunduko ditu energia eraginkortasuna hobetzeko, irisgarritasuna sustatzeko eta eremuaren hiri ingurunea suspertuko duten hobekuntza estetikoak lortzeko. Hitzarmenetan jasota dator baitere kredituak eskainiko zaizkila errenta baxuak eta lanek eragindako gastuei aurre egiteko zailtasuna dituzten auzotarrei. Azkenik Iruñeko udalak birgaitzeko bulegoaren bidez, auzo komunitatei informazioa eta aholkularitza emanen die lanen espedienteak kudeatzen laguntzeko. Guztira 3 eraikinetako lanetara udala aurrekontuaren 236.000 euro bideratuko dira. Hitzarmenak sinatuko dira Urdanuz etxe multzoko 20. zenbakiko auzo komunitatearekin, Sanduzelai kaleko 5. zenbakiarekin, eta Salba doktorearen kaleko lehenbiziko zenbakikoarekin. Testuak Urdanoz etxe multzoan Etxabakoitzen eta Gridillas etxetako eremuan Sanduzelai birgaitze lanak bultzatze aldera udalak onetsi zituen esparru hitzarmenen barruan daude. Iruñeko udalak urteak daramatza hiria berrorneratzeko jarduketa bultzatzen. 50eko eta 60ko hamarkadetan etxebizitza sozialak eraiki ziren auzoetan, gainerako hiriarekin alderatuta hiri kalitatean gabeziak dituztelako. Mota horretako aurreneko jarduketak 21. mendearen lehenengo hamarkadan egin zen. Etxabakoitzen laguntzak eman ziren Urdanoz etxe multzoko 20 eraikinetatik 16etan birgaitze lanak egiteko. Arez gero, Iruñako udalak hiria berrorneratzeko jarduketak bultzatu ditu. Xede hartuta eremuko zenbait atari birgaitze modu koordinatuan eta aurrez programatuta aldi berean udalak berak hiri ingurunea hobetzeko jarduketak sustatzen dituelarik. Esate baterako azken urteetan formula horren bidez eraikinak berroneratu dituzte Trenbideko kalean, Lezkairuko Zalduan eta Arrotxapean, Agur Maria zeharkalean. Nafarroko gobernuak 2019an sustatutako ekonomia sustatzeko arloi buruzko legea aurre proiektua berriz ere jendaurrean jarriko da. Foru komunitateko zerbitzuen eta merkataritzaren sektoreko elkartek zenbait ekarpen egin ondoren. Ekarpen hoien ondorioz nabarmen aldatu da dokumentua. Figura artikulatu eta arautua nahi du hurbileko merkataritzaren elementu dinamizatzaile gisa. Ekonomia eta enpresa garapenerako sailak iazko martxoan ekin zion sustapen ekonomikoko arloen figura arautuko zuen lege bat onartzeko prozesuari hiriguneak bizi berritzeko pentsatutako lankidetza publiko-pribatuko tresna gisa. Dokumentuak figura berri hori eta haren izaera juridikoa, egitura eta zeregina definitzen zituen. Hainbat informazio hitzaldi eskaini eta maiatzetik irailera jendaurrean jarri ondoren orain dokumentu berri bat aurkezten da. Funtsesko aldaketekin inplikatutako sektoretako elkarte nagusiek egindako ekarpenen ondoren. Zehazki, Aierdi kontseilariak azaldu duenez, ekarpen hoietako 17 sartu dira eta hoietatik 13 osorik onartu dira. Hoietako batzuk hitzez hitz jaso dira. Hoiek guztiek egokitzapen garrantzitsuak dakartzate ekonomia sustatzeko arloen figurari dagokionez horregatik, 2020ko azaroaren 20tik 2021eko urtarrilaren 10era jendaurrean jartzeko prozesua berriro hasi behar da. Lege proiektua uda baino lehen legebiltzarrera eramateko. Pasaden urtean aurkeztu genuen sustapen ekonomikorako eremuak buruzko lege aurreproiektuak merkatarien, enpresaburuen eta astalarien ekarpenak jasotzen ditu. Dokumentoa, ekarpen horien ondorioz funtsean aldatua parte hartze publikoan jarriko da berriro. Gure helburua parlamentuan aurkeztea datorren udan baino lehen da. Sustapen ekonomikorako eremuak tresna berritzailea dira, hiriko eta hurbileko merkataritza bultzatzeko egungo tresnek dituzten mugak gainditzeko. Gainera, industrialden kudeaketa hobetzera edo turismo erabileren erakargarritasuna areagotzera ere bideratu daitezke. Gaur egungo egoerarekin uste dut oso tresna baliogarria dela. Lurralde Koheziorako Departamentuak Karkarreko biribilgunea berrituko du Nazional 134 errepidean eta oinezkoentzako korridore bat jarriko du industrialderako eta futbol zelairako oinezko sarbideak ziurtatzeko. Lanek 440.000 euroko kostoa izango dute eta datorren urtean egingo dituzte. Nafarroko lehendakaria Maria Txibitek foru komunitateko sekuentziazio masiboko lehen zentroa inauguratu du atzo arratsaldean. Espainiako gobernuko ikerkuntzako idazkari nagusia den Rafael Rodrigok emandako inaugurazio hitzaldia izan duen ekitaldian.
Zentroa Nasertik enpresa publikoaren instalazioetan aurkitzen da, eta medikuntza personalizatuko departamentu arteko batzordeak bultzatu du. Espainia osoan horrelako gaitasuneko bigarren zentro publikoa izango da. Lehendakariak azpimarratu du medikuntza personalizatua Nafarroko gobernuko suspertze sozial eta ekonomikoko proiektu ezberdinen euskarri diren bektoretako badela. Proiektu horiek Nafarroa suspertu planean jasotzen dira eta Europako funtsen nahiz lankidetza publiko-pribatutik sortutako ekimenen finantzaketa eskuratu nahi dute. Txibitel lidergo publikoaren mende dagoen abangoardiako medikuntzaren alde agertu da. Erakundek konpromiso hartu behar baitute ahalik eta persona gehienentzat ahalik eta ongi handiena lortzeko. Era berean, proiektu hau posible egiten duten talden inplikazioa azpimarratu du. Nafarroko osasun sistemaren indarra eta bikaintasuna gogoratzearekin batera zeren pandemian zehar tenkatua izan bada ere, salbuespenezko profesionalak dituela erakutsi du. Nafarroa osasun arloan bikaintasuneko lurraldea dela azpimarratu du lehendakariak eta honako hau bezalako proiektuei esker medikuntzaren abangoardian egoten jarraituko du etorkizunean. Bestalde Rafael Rodrigo Konel adierazi du. Gizartearen, ekonomiaren eta osasunaren berreraikitze fase honetan inoiz baino garrantzitsuagoa da medikuntza egiteko modu berri bat bultzatzea. Ezagutza zientifikoarekin eta dagoen informazio guztia ustiatzeko gaitasunarekin lotuta, osasun sistemaren kalitatea eta eraginkortasuna areagotzeko. Ikuspegi horrek medikuntza seguruagoa, eraginkorragoa, prebentiboa eta prediktiboa lortu nahi du. Gaur inauguratzen den bezalako zentroak funtsezko piezak dira medikuntza personalizatuaren eremuan egiten ari diren bidean adierazi du. Gizaki bakoitzaren genoma 3.000 milioi elementuz oinarriak osatua dago eta paregabe egiten dute. Oinarri horietako bakoitzaren aldaketak, mutazioak deituak, eragin dizake pertsonak dituen gaixotasunak edo etorkizunean izan ditzakenak. Sekuentziazio masiboak pertsona baten genoma osoa aztertzeko aukera ematen du 24 ordutan, eta gaixotasun hereditarioak edo genetikoak eragiten dituzten mutazioak identifikatzeko aukera ere bai, adibidez, fibrosi kistikoa edo herentziazko minbizi ezberdinak. Zentro honekin exekutiboren asmoa da Nafarroa erreferente bilakatzea genomikaren eta medikuntza personalizatuaren arloan. Horrek Nafarroko industria sektorea indartzea arlo horretako ikerketa sustatzen eta gizartearen osasuna eta ongizatea hobetzen lagun dezan. Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentuak datorren astelehenean azaroaren 23an zabalduko du euskararen gaitasun agiria EGA lortzeko matrikula egiteko epea, eta abenduaren 17 arte iraungo du. Interesdunek modu telematikoan formaliza dezaketen matrikula Hezkuntza Departamentuko erregistro orokor elektronikoan edo informazio bulegoan goizeko 8:30 eguerdiko 2:30, baina aldez aurretik hitzordua eskatu behar da. Izangai bakoitzak 26,9 euro ordaindu beharko ditu azterketa eskubide gisa. Lehen kategoriako familia ugarien kasuan 13,10 euro ordainduko dira
Thank